hasierako ekitaldi labur honetan, mailan gaudenok parte hartuko dugu, eta mezu labur horietan, borobilduko ditugu, hain zuzen ere, zein diren Euskaltzaindiak bere mendeurrenean hirugarren jardunaldi honen helburuak eta nahiko genuke baita ere ekimenak. Beraz, goazen aurrera. Nafarroko gobernuburua, Iruñeko alkatea, Nafarroko parlamentoren burua, Jagon sailburua, Euskaltzainak, jaun-andreak, egun on guztioi. Mila esker ona urreratzearren eta Euskaltzaindiaren mendeurrenean partaide izatearren. Urtegarren urtean, Euskaltzaindia Euskararen lurraldetan antolatzen ari den ekitaldi multzoan parkatu, Nafarroko Iruñean dugu oraingoan Euskararen Akademiarentzat bere berezkoa den arloa lantzea, alegia, Euskararen sustatzea eta jagotea. Sorreratik ditu Euskararen Akademiak bi sail. Iker, Euskararen korpus linguistikoari buruzkoa, eta Jagon, Euskararen erabilera bultzatzea helburu duena. Bigarren horri gagozkiola, argi dago egun Euskaltzaindiak bere lana modu eta molde askotara egin behar duela. Hasteko, Euskararen lurraldeko hizkuntza politika aurrera eramateko ardura duten erakundekin batera jokatu behar du. Hasian hasi, lurralde bakotxean, hizkuntzaren bizi berritze lanean egunero inplikaturik dagoen euskalgintzarekin batera jardun behar du. Eta gero, agerikoa denez eta biztan danez, horien inguruko ikerketa eta lan akademikoak argitaratu eta gizarteratu, paperezko molde klasikoan zein teknologia berrien bitartez. Mende horrena baliatuz gainera, badu Euskararen Akademiak aparteko aukera, eta hala egingo du gaur abiarazten den jardunaldi honetan. Besteak beste, hizkuntza gutxiagotuen alorrean egosten ari diren nazioarteko nondik norako berriak aztertzeko eta azterketa horretatik Euskararen esparrura zer ekar daiteken hausnartzeko. En consecuencia, los objetivos de esta 23 jornada de la sección tutelar de Euskaltzaindia, enmarcados dentro del centenario de la Academia, son, en primer lugar, investigar en la perspectiva de las lenguas minoritarias y minorizadas en Europa. En segundo lugar, estudiar las diferentes situaciones y regulaciones que éstas presentan a nivel internacional. En tercer lugar, ser capaces de definir lo que resulta relevante de esas experiencias a los efectos de avanzar en la labor de fomento de la lengua vasca y de los derechos lingüísticos. Y posibilitar así, por último, un impulso y una aportación, o un impulso sustancial en la aportación de Euskaltzaindia a la utilización social de la lengua vasca en toda su realidad territorial. Hemen, horren guzti horren lekuko eta entzule izango zarete gaur eta bihar, eta era berean, irakurrialdi dramatizatuaz, arratzaldean izango baitugu Bernard Atxaga gurekin, eta koru emanaldi ederraz, artistiko edo ekitaldi artistiko-kulturalak ere sartzen baitira gure mendeurrenean. Mila esker berriro ere, lanera, ekin eta jarrai.